Bueno, eta Sagarrondoa banintz ipuinean, topatuko duzue Anartz izeneko mutikotxo bat, halako batean arazo bat daukana. Telebista ikusten ari da, momentu baten, eta konturatu barik, zagar bat jaten ari da, eta zagarraren haziak irentzi egiten ditu, ez? Orduan, tontakeria izan leiken hori, batean bihurtzen zaio arazo. Ze ikastolan, andereñoak behin komentau zion, azitatik landareak eta zuhaitzak datozela, eta orduan berazten daba pentsetan, halako batean bere gorputze barrutik zagarrondo bat agertuko dela. Eta bera zagarrondo inkluso bihurtuko dela, adarrakin eta holan. Eta orduan, horrek badiruti ekarriko dizkiola lagunen aldetik burlak eta halako komentario deserosoak. Baina horre etxean dago amama eta berak ematen dio buelta arazoari. Esaten dio, alde batetik polita izango dela, ze bere adarretan, bere inguruan edukiko ditu txoriak, txorikumeak, txorikabiak, katagorriak, eta hori entzun ostien, Anartzek ikusten dau halako sensazio bat edo, ez? Ipuin honetan Ixon ezagutuko dugu, Ixon benetan ez da Ixon, Jon da, baina Ixon bihurtu da hitz egiteari utzi diolako. Ipuinean ikusiko dugu zergatik eta nola konponduko duen arazo hori. Basora joango da, basotan askotan gertatzen dira gatazkak eta norbere buruarekiko borrokak eta kasu honetan musikari metalero batzuen laguntza edukiko du gure Ixonek bere arazoa konpontzeko.